Leioako udalak faktura elektronikoaren erabilera sustatzen du 2015-etik, eta une horretan sartzen da indarrean bere araudia. Egun horretatik aurrera, 5. artikuluak agertzen diren entitateek, hala nola sozietate anonimoek, fakturak formatu elektronikoan aurkeztu beharko dituzte. Enpresa txiki eta autonomoi transizio hori errazteko 2.000 eurotik beherakoak salbuesten dira. Nolanahi ere, obligaziorik ez izan arren, gainerako hornitzaile guztiek formatu elektronikoan fakturatzeko eskubidea dute. Eta hain zuzen ere, asko dagoeneko aukera hori erabiltzen ari dira. Fakturak erregistratzeaz gain, atariak aukera ematen direlako ordainketak nola egiten dituzten eta bar konsultatzeko. Bertara sartzeko, udalaren egoitza elektronikoara jo, faktura elektronikoa sakatu eta hortik aurrera bi aukera ditugu. Dagoenako faktura elektronikoa badugu adibidez, Eusko Jaurlaritzaren faktur aplikazioaren bidez sortutakoa, atarira igo edo posta elektronikoz bidal dezakegu. Aitzitik, faktura zuzenean gure ataririk sortu nahi badugu aukera hori ere badago. Horretarako, lehenengoa, gure ziurtagiri elektronikoa sartu identifikatzeko normaleak NAN elektronikoa edo izenpetzartela dira. Bigarrena, faktura berria aukera hautatu eta bidali. Hirugarrena, erakunde kontratatzaile gisa ditugun datuak kargatuta agertzen dira eta igorlarenak ziurtagiritik bertatik hartzen ditu. Sartzen garen lehen aldian betetzeko eskatutako digu. Laugarrena, dokumentazioa enazteko aukera dago. Bosgarrena, eta azkenik, sinatu eta registratu egingo dugu. Une honetan, atariak plantilla gisa gordetzeko aukera ere ematen digu, gero erabili ahal izateko eta ezipideak errezagoa egiteko. Formakuntza akzio hau, Leioa Hurbil proiektu berritzailearen baitan kokatzen dugu. Hizpide duena, besteak beste, herritarrentzat gauzak erraz egitea.